Aspaldian, urruneko herrialde batian, eta gaztelu eder lirain eta haundi batian, printze bat bizi izan, bere aita erregearekin batera. Printzari ez zitzaion zer falta, denetik zeukan. Baina triste bizi izan. Egunak leihoan pasatzen zituen. Berak ere etzekien nora begira, infinitora agian. Aitak arduratuta begiratzen zion. Semea triste zegoen, oso triste, eta berak etzekien zer egin animatzeko. Bueno, denetik saiatzen zen, noski. Ekartzen zituen antzerkiak, ekartzen zituen dantzariak, titiriteroak, bufoiak, dantzariak, denetik ekartzen zuen semea animatzeko, baina ezerk ez zuen funtzionatzen. Egun batean, semearengana gerturatu eta galdetu zion, badakit, maite minduta zaude seme, maite minak halako momentuak sortzen ditu eta agian hori alda daukazuna. Ez, aita, esaten zion, ez nago maite mindurik. Benetan, ekarriko izu nahi badezu emakume bat, edo zein tokitik berdin zait. Aita ez nagola maite minduta. Nik ere ez dakit zer gertatzen zaidan. Eta horrela pasatzen zituen semeak egunak, asteak, hilabeteak, bere gelan, leihotik infinitora begira. Aita oso arduratuta zegoen, noski, eta erreinuko jakintxuak ekarri zituen gaztelura. Ea beraiek denen artean, bere semearentzako zehozer aurkitzen zuten sendatu ahal izateko. Ekarri zituen medikuak, astronomoak, filosofoak, eta han bildu ziren denak, egunak, eta semeari begiratzen zioten, goiti bera galderak egiten zizkiotin. Eta halako egun batean, esan zioten erregeari jadanik bazutela semea sendatuko zuen erremedioa. Alegia, zoriontsu eta pozik bizi zen gizon baten alkandora jantzi beharko zuen sendatzeko. Orduan, 2 minutu ere galdu gabe erregeak bere zerbitzariak erreinuko iskina guztietara bidali zituen. Berak ere, bere zaldirik azkarrena hartu eta martxan jarri zen. Halako batean, entzun zuen. Apaiz bat zegoela, herri txiki batean. Benetan zoriontsu eta lasai bizi zena. Joan zen beregana eta galdera bat egin zion. Kaixo gizona, esan didate pozik bizi zarela eta pakean hemen herri txiki honetan. Hala da, maiestate. Pozik bizi naiz bait, ez dut beste zer behar. Galdera bat eta proposamen bat egingo dizut. Nahi aldezu nire erreinuko apezpiku izatea? Oi, nola ez, maiestate, norek ez luke hori nahiko, bai pozik egongo nintzatekela, bai, noski baiet. Beraz, zuetzara, ni bilatzen ari naizen gizona. Eta han, agoa zabalik utzita, apaiza utzita, alde egin zuen, pentsatu zuelako, nahiko pozik etzela bizi, apaizura. Eta bilatzen jarraitu zuen. Eta bere zerbitzariek entzun zuten, ondoko erreinu batean bizi zela errege bat benetan pozik. Eta beraren gana joan ziren zerbitzariak. Eta galdetu zioten, ea zergaitik bizi zen hain pozik. Eta errege honek horrela erantzun zien, begira, maiten hauen emaztea daukat, seme alaba pila, danok, sano daude gainera. Egititu da guda guztiak irabazi ditut, eta nire erreinua bakean bizi da. Ez zaio ezer falta. Beraz, zer gehiago eskatu dezaket nik. Baina hori bai, gauza batek loak entzen dit gauero. Pentsatze bakarrak
ni daukadan potere guztia eta gauza guztiak hiltzen naizenean galduko ditudala. Gaizki pasatzen dut. Benetan loa kentzen dit horrek. Zerbitzariek orduan ulertu zuten. Gizon hori ere etzela beraiek bilatzen ari zirena. Eta asteak eta hilabeteak eta urteak egin zituzten bila eta bila, baina ez zuten inor aurkitzen. Eta egun batean erregea ja nekatuta pentsatu zuen egun batez deskantzatzea. Eta bere zerbitzariekin saldiak eta txakurrak hartu eta izan joan zen. Txuran estresa erregeek izan joaten, kentzen zuten eta garai hartan. Izan zegoela, gezi bat bota zuen, untxi bat ikusi zuelakoa sastrak artean. Baina etzekien eman zion, etzion eman, eta bere atzetik joan zan. Eta sastrak artetik zebilela bapatean, soinu bat entzun zuen. Kantu polit bat. Gazte bat zen, kantatzen. Benetan polit kantatzen zuen, bihotz-bihotzetik, alai. Orduan erregeak sentitu zuen, agian hori zela bera bilatzen ari zen gizona. Alaia eta pozik zegoela ematen zuen benetan. Gerturatu zen. Sastraketatik atera zen eta han mahatxondoak zaintzen zebien gazte bat ikusi zuen, kantari, alai. Pentsatu zuen, agian bera da, ikusten zaio alai, poli, egiten duenarekin pozik eta galdetuko diot. Hurbildu zaiden beraren gana eta esan zion, gazte, kaixo egunon eta hombre maiestate, egunon. Zer egiten duzu zuk hemen hain goiz, mendialdean ba? Izan etorri naiz, gazte. Baina galdera bat egingo dizut. Etorriko altzara nirekin hiriburura. Hiriburura, maiestate, ni? Barkatu, baina oso pozik bizi naiz ni hemen, mendialdean, keba. Baina ez zaizu ezer faltako, gaztea zara, dotorea, guapoa, eta han ederki pasako duzu, eta nire laguna izango zara, ondo zainduko zaitut nik. Ai, bihotzez eskertzen dizut, maiestate, baina benetan, nire bizitza ez nuke zer gaitik aldatuko. Beraz, zu zara nik behar dudan gizona. Ni, maiestate, zer dela eta, begira zuk lagundu aldiozu nire semeari. Eta beste hitzik esan gabe. Eta gaztea txundituta utzita maies erregea. Beraren ganan zurbildu eta soinean jantzita zeraman jakaren botoiak. Askatzen hasi zen. Besteak ez zuen ezer esaten, aho zabalik begiratzen zion eta botoi bat kendu zion. Bigarrena ere, hirugarrena, laugarrena eta guztiz jaka ireki zuenean. Erregearen aurpegiak guztiz aldatu zen. Zurbil zegoen. Zeren konturatu zen, gazteark. Ez zeukala alkondararik. Eta hala bazan eta ez bazan, sar dadila kalabazan. Eta atera dadila gure bihotzetan.